Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Abenduak 21 dugu gaurkoa Santo Tomas eguna eta osteguna. Eta gaurkoan historia kontuak izango ditugu mintzagai. Beini Agirre etorriko da, Navarraldeko kidea eta kolaboratzailea, eta Gipuzkoako historia Nafarra Euskal Herria bere osotasunetik deituriko liburua aurkeztu egingo du. Betiko edukiak izango ditugu, beti bezala, beraz, has gaitezen beti bezala gaurko efemeridea. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1901 urtean, Norvegian, emakumeek lehendabiziko aldiz historian eta mundu osoan bozkatu egin zuten. Hamarkada batzuk geroago, 1927 urtean, Estatu Batuetan, Walt Disney Pictures konpainiak bere marrazki bizidunezko lehendabiziko klasikoa preestreinatu zuen, Edurne zuri. Egunero bezala, azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko unak utzizkigun lerroburuak. Abenduak 21 gaur, egunari begira jarriko gara, hasteko Nafarroako gobernuak 576 plazako lan eskaintza publikoa onartu du 2017ko. Lanpostu gehienak osasunbideari, hezkuntza eta administrazio erdigunari dagozkie. Bertzalde, Nafarroako parlamentuan gaur da eztabaidatzekoa zerrenda bakarraren kontrako lege proposamena. Zantzu guztien arabera, ezkerraren babesari esker onartuko dute. Eta Nafarroako parlamentuan hauteskundeak gaur egingo balira laukoak eta oposizioak eserleku kopurupera lortuko lukete. Albiste gehiago utzizkigu gaurko egunak, hirigunea atseginago egiteko planarekin 10 milioi euro galdu dituela esan dute Aldezarreko denden elkarteak. Plana ezarri zenetik 117 lanpostu galdu direla salatu dute. Nafarroako gobernuak eta Iruñako udalak bertzalde hitzarmen bat sinatu dute hiriko liburtegi publikoak kudeatzeko. Eta Nafarroako gobernuak gardentasunaren informazio publikoa eskuratzearen eta gobernu onaren foru legearen proiektua onartu du. Albisteekin jarraituz, Falangeren aldeko pintaketak agertu dira Eltsasuko Zubiondo elkartean eta gaurko albistei bukaera emateko euskararen egoerari buruzko adierazleak webgune batean bildu dituzte Euskal Herri osoko erakundeek. Eman diezaiogun begirada bat gaurko egunkarietako azalei eta beti bezalan Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian Nafarroako parlamentuko iritzi barometroa egiten dute. Kuatripartitoak gehiengoa galduko luke eta herritarron alderdia parlamentuan sartuko litzateke. Azaleko argazkian osasuneko zenbait jokalari Sebastian Koriz zoriontzen agertzen dira, Lorkan izandako garaipena dela eta. Lerroburua honako hau da, 40 egunetako lehortearen amaiera. Eskuineko zutabean 3 berri agertzen dira, lehendabizikoan espetxean 409 urte egotea eskatzen dute hainbat modelo biluzik grabatzeagatik, bigarrenean lan eskaintza publikoko 576 lanpostu onartu dituzte, eta azkenik osasun bidea sukaldaritzako langileak ordaintzera behartzen dute. Behekaldean, gobernuak 10 milioiko galerak kalkulatzen ditu amabilizazioa dela eta horrekin bukatuko litzateke. Diario de Noticias egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian Nafar metroak aldaketa sendotzen du. Eskuina nagusitzen da eta PSN zigortzen dute. Azaleko argazkian osasuneko 3 jokalari agertzen dira, Koriz, Torres eta Sisko unkitutak eta Lorkan lortutako garaipena ospatzen urrengo lerroburuarekin. Eta berriro ere irabazi. Eskuineko zutabean 4 berri. Lan eskaintza publikoko 576 lanpostu onartu dira zerrenda bakarra itxoiten den bitartean, bigarrenean espetxean 405 urte egotea eskatzen dute 129 modelo biluzik grabatzeagatik, hirugarrenean Arantzadik Iruñeako aurrekontuak babesten ditu baina objekzioekin,
Eta bukatzeko merkataritzak bere galerak amabilizazio planaren ondorioz direla dio dudazko ikerketa batekin. Behekaldean, horiz nabarmenduta, Kataluniak hautesontzietan aztertuko ditu bai independentziarako kontsulta eta baita 155 ere. Gara egunkarian, Goikaldean azaleko argazkian gaur Katalunian emango diren hauteskundeei egiten diete erreferentzia eta lerroburu honek laguntzen du irudia. Banderen duelu bat baino askoz gehiago gaur Katalunian. Beherago lerroburu nagusian txosten ofizialak 36 bortxaketa kasu jasotzen ditu komisarietan. Ondoan ekialde hurbilean Trumpi aurrea hartu dio Putinek. Bukatzeko behekaldean bi berri daude. Alde batetik Wyoming aurkezlearen hitzak ageri dira, gaur egun zintzoa izatea muturreko ezkerreko gauza da, baina ez da nire errua, eta bestetik Bela jokalariaren gola eta garaipena Mexikarraren agurrean. Berriari dagokionez, azaleko argazkian lerroburu hau dugu. Bi proiektuak botoen ispiluan. Azpian, iruzur delitua ezetxita zigortu dituzte hirikoen arduradunak, eta ondoko zutabean hainbat berri ditugu, lehendabizikoan erabakitzeko eskubidea estatus berrian sartzeko ados jarri dira. Azpian, nabarrometroak parean jarri ditu oposizioa eta aldaketa, 25 aulkirekin. Berako, sindikatuek ez dituzte onartu Uriartek egindako azkenenko eskaintzak, eta azkenik Europak bidea ireki du Uber garraio zerbitzu gisa arautu ahal izateko. Euskal Herria Errateko webgunea ikusi amaituko dugu. Lehendabiziko berrian aurrekontuak babestuko ditu Arantzadik. Horren alboan Mirentxu Purroi kazetari eta zinemagileak jaso du Nafarroako ikastolen elkarteko saria. Beherago, hirigunea atseginagoa egiteko planarekin 10 milioi euro galdu dituela esan du Alde Zaharreko den elkarteak. Oraindik beherago, pintaketa fascistak egin dituzte Altsasun. Eta amaitzeko, nabarrometroaren arabera berdinketa legoke aldaketaren aldeko indarren eta erregimenaren artean. Egin dezagun aurrera magazinarekin gaurko eta aste honetako agenda ikusten. Gaur arratsaldeko 7:00 Zabalguneko Zibiboxean hitzaldia euskeraz eskainiko da. Zabalgunean barna, Medialuna parkea, sarrera libre da. Ostiralean arratsaldeko 5:00 Zizur Nagusiko San Andres kalean Gabon kanten erronda egingo da, doakoa. Larunbatean goizeko 11:30 Zentral Kafe antzokian ongietorria egingo zaio Olentzerori, sarrera 3 euro. Larunbatean arratsaldeko 5:00 Burlatako kulturetxean Burlatako konpartsaren 25. eguna ospatuko da. Larunbatean ere, pixka bat geroxeago, Zentral Kafe antzokian Lehendakariz Muertos musika taldeak kontzertua eskainiko dute. Sarrera 12 euro balio du. Igandean arratsaldeko 5:30 Olentzerok Burlatatik egongo da, Herripabaina etorbidetik aterako da kale jira batean, eta esan bezala arratsaldeko 5:30 izango da. 6:00 igandean Iturralde Suite kalean izango dugu Olentzero Iruñean eta ere kale jira egingo du. Eta amaitzeko astelenean abenduak 25 Baluarte jauregian Santas Paskuaz deituriko musika jaialdia ospatuko da. Sarrera 60 euro. Gaur ofizialki neguan sartuko gara arratsaldeko 5:30 azken egunetako joerari eutsiko die eguraldiak. Kantauri isurialdean goiz partean saretoagoa agertuko da lainotza, ostarteak irekiko dira, batez ere Bizkaia aldean, baina gainerako ordutan behe-lainoak nagusituko dira.
Lainoak bai, baina ateri mantenduko da, Araba eta Nafarroa erdi eta hegoaldean eguzkia gailenduko da. Haizeak iparraldetik jotzen jarraituko du barnealdean biziago eta eguneko temperatura maksimoak 11-12 graduren bueltan gelituko dira kostaldean eta 8-9 gradu inguruan barnealdean. Arratsalderako euri pixka bat Kantauri isurialdean, lainoak pilatuko dira zeruan, batez ere eguerditik aurrera eta ipar partean egunaren bigarren zatian xirimiria egingo du, batez ere iluntzetik aurrera. Goizean haizea ipar mendebaldetik finkatuko da eta temperaturak koxka bat behera egingo du, gehienez ere 10 gradura iritsiko da temperatura. Dezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruin herrian eta Txulapain herriarekin hasiko gara. Abenduaren 24ean igandea arratsaldeko 6etan Olentzero beltzuntzen egongo da eta ondoren askaria eskainiko da. Holtzako zendearekin jarraituko dugu. Gabonetako ekintzen egitaraua ikusgai dagoeneko Holtza zendeako udalaren webgunean. Tailerrak, irteerak eta ikastaroak egiteko aukera egongo da, besteak beste. Bestalde, pasaden astean, Mari Domingi ibili zen Holtzako zendean. Abenduaren 16an izan zen, zendeatik paseatu zen eta ospatzeko kale jira dantzak, txokolate jana eta ipuin kontalari batez disfrutatzeko aukera egon zen. Uharteri dagokionez, amorruaren aurkako txerto kanpaina. Txertoa jartzeko eguna abenduaren 20an izango da. Eguerdiko 12:00 arratsaldeko 3:00 udal artxibategiko etxabean. Bukatzeko Iruña hiria ikusiko dugu. Joakin Maia musika eskolan lan egiteko kontratazio frogen deialdia. Txelo, txirula, kontrabasua eta abesbatzan espezializatutak dauden musika irakasleak kontratatzeko selekzio frogen deialdia egin du gaur udalak. Parte hartzeko epea abenduaren 26an bukatzen da. 2018ko udal egutegia dohainik banatuko da abenduaren 28 eta 29an. 16.500 ale zabalduko dira eta Enfoka Pamplona fotografia lehiaketan parte hartutako zenbait irudi aurkitu ahalko dira barnean. Milagrosako erresidenteek txirrinduleetarako aparkaleku estalita eta babestua izango dute Gelbentzu kalean. Gazteriaren etxean saltzen diren zinemarako euro bateko sarreren 75% agortu dira 2 egunetan. Oraindik 250 gelditzen dira. Eta amaitzeko udaleko irekintza komisioak AHT-erako lasterkari bat garatzea jasotzen duen deklarazioa onartu du. Eraikuntzak Nafarroa, Mediterraneoa eta Europarekin elkartuko luke eta proiektua 2018an hasiko litzateke 2023an bukatuz. Ostegunero bezala parlamentuan egon gara, aste honetako gaia orain sortutako AHT eta Nafarroako bidea defendatzen dituen Futuro Navarra deituriko plataforma berriaren sorkuntza da eta Koldo Martinez geroa baikoa erantzun digu. Argi dago, Futuro Navarra plataforma ezintasunaren irudia dela. Zergatik dio da hau, argi dago. Plataforma honetan, hainbat urtez, Nafarroko gobernuan, Nafarroko gobernutik oso hurbil egon diren sindikatuak, Nafarroko gobernuan egon diren pertsonak, eta baita ere enpresarien erakundean, boterean egon diren pertsonak daude. Beraz, boterean egon direnak. Boterean zeudenean lortu ez dutena, orain berehala lortzea nahi eta exigitu egiten dute. Horregatik handiot, ezintasunaren irudia dela Futuro Navarra plataforma hau. Kuriosoa da, gainera, denak gizonezkoak dira, ez da emakume bat euren artean. Horrek baita ere argi eta garbi uzten du, zer nolakoa den plataforma hau osatu duen ideologia eta parte hartzaileak.
Lasaitasunez. Lasaitasunez erantzungo diogu ekimen honi, zeren argi dago, beraiek lortu ez dutena, orain exigitu egiten dutela. Beraz, lasaitasuna. Lasaitasuna da, nire ustez, gure tresnari garrantzitsuena momentu honetan. Alde batetikan, eurak, berberak, euren buruak desakreditatu egiten dituzte, erakutsi argi eta garbi zeintzu diren, eta beste alde baita ere, argi eta garbi uzten dute, hori, euren ezintasuna, lehen esan dudan bezala, beraz, besteen ezintasunaren aurrean, lasaitasuna eta lanean jarraitzea. Hori da guk aldarrikatzen duguna, egingo duguna eta gobernuari proposatzen dioguna. Bueno, guk uste dugu, bai ubidean eta bai akordio programatikoaren trenean, gobernuak, Nafarroko gobernuak izan beharko lukela oso jarrera zuhur, azkar eta bizkor bat, eta horretan ari da. Ubidea dela gobernuak hainbat eta hainbat lan egin du, hainbat eta hainbat ikerketa, eta noski Madrileko gobernuari erakutsi dizkio ikerketa horiek, eta baita ere ureztatzaile. Izen azken finean ureztatzaileak, reganteak dira, baita ere obra hori ordaindu behar dutenak neurri batean. Hiruren arteko akordioan, oinarritu zeramango da ubidearen obra aurrera. Trenaren inguruan Nafarroko gobernuaren jarrera argi eta garbia da. Nafarroko gobernuak konbenio bat egin nahi du, sinatu nahi du Espainiako gobernuarekin, baina trena bere osotasunean hartuko duena. Ez eta Madriletik proposatzen zigutena, tramo labur eta txiki batetaz bakarrik. Gu korridore osoa defendatzen dugu, eta tren konkretu bat, akordio programatikoan sinatutako trena, eta hori defendatzen jarraituko dugu. Horretarako noski, gauzarik aproposena, konbenio bat sinatzea litzateke, Madrilek ez badu nahi, guk hori defendatzen jarraituko dugu. Gaur jakin izan dugu, atzo aurkeztu zelako, EAN, Euskal Autonomia Erkidegoan, 60tik ona, 4.000 eta 113 pertsona torturatuak izan direla, gutxienez. Guk begionez hartzen dugu txosten hori, argi eta garbi uzten duelako eta esaten duelako tortura existitu egin dela. Tortura indar gabekeriaren parte bada, atal bada, hainbatek eta hainbatek ukatu egin dutena eta oraindikan ukatzen jarraitzen dutena, baina errealitatea hor dago. 4.000 pertsonatik gora torturatuak izan dira EAN 60tik onera. Horri erantzun sakon bat eman behar zaio, noski, irtenbide bat eman behar zaio, eta torturatuak izan diren pertsonen memoria eta duintasuna kontutan eduki behar dira. Zeren azken finean, memoria eta duintasuna torturaren biktimen duintasuna dira, bakea eta bizikidetza bultzatzeko beste tresna bat. Inolaz ere, torturarik Euskal Herrian, ez eta Nafarroan, ez eta munduan. Hori da gure konpromisoa. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve. Elektrizista behar da, ikasketa maila, lanbide heziketa edo urte bateko esperientzia, lantokia Sarriguren kurrikuluna bidali, partesabilduasigrek.es helbidera. Inglera irakaslea 2 lanpostu, 2017-2018 ikasturtean enprestako langilei erakusteko, goizez eguerditan edo arratsaldez, lantokia Zizur nagusian, kurrikuluna bidali
cv@cfllingua.com elbidera. Bi erizain behar dira goizez edo arratsaldez lan egiteko Iruñan interesatua bidali kurrikulunak gestionsanitarios@gmail.com elbidera. Ostalaritzako lanetarako 4 langile behar dira, 1 eta 3 urte bitarteko esperientziarekin. Lantokia Iruñan interesatua bidali kurrikulunak javierallumier@hotmail.com elbidera. Gozogile laguntzailea behar da Atarrabian ordutegia goizeko 5:00 eguerdiko 12:00. Kurrikuluna bidali baltasarjorgeperez@yahoo.es elbidera. Geriatriako erizaintzako 3 laguntzaile behar dira ikasketa maila, lanbide heziketa erdi mailakoa edo osasun arloko lanen ziurtagiria. Iruñaldean lan egiteko kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es elbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko laguntzailea behar da Iruñaldean lanaldi osoan. Astelenetik igandera, arratsaldez eta gauez, urteko soldata gordina 14.303 euro. Kurrikuluna bidali procesoauxiliar@gmail.com elbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko hezitzaile teknikaria behar da Iruñaldean oporraldia betetzeko urteko soldata gordina 19.772 euro. Kurrikuluna bidali seleccioneducadoresociales@gmail.com elbidera. Jangelako zerbitzaria behar da zizur txikian ordutegia 12:00 tik 5:00 arte eta astean 2 egunez arratsaldeko 8:00 itxi arte. Kurrikuluna bidali asador@bideabi.com elbidera. Gas instalatzailea behar da Berriobeitin lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali juanelizalde@petronavarra.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera.